orain ikusiko gaituzu. Egunon, streaminiz oraintxe ikusten hasi zareten oiei, ze ibili gara hemen behar ezten moduan, eta gero gauzak ahaztu egiten zaizkigu. Mama, Laugarren egun eta hirugarren adinean hasten direnean. Wow. Bigarren kafea ez doa bide honetik bat. Gaur bigarren kafeak 877 du. Goizak 12 eta 15 minutu izango ditu 15 segundu barru, eta 15ken 7 egun ditu asteak, 8 gaur abenduak zenbatiekin malabaretan, hemen jiepala. Inote lorretarekin egonez. Bai, hortxe zebilen. Jarraituko dugu ordu biak arterroan loturak egiten edo? Hasi zarete eta ez beste nahi duzuen, Estok 13, gaur Benitoren agurra. Estan batzutan ja estok gutxi geratuko dugu. Goizeko 12 eta 4 esan da bezala, eta bagoaz hemen Bengoren kantu batekin, gaurko egunari doinua jartzea. Zati horren falta izan, zurekin juntzen zatila, nola izango zen dena. Eta maite duten tarte honi, nolabait bidea zabaltzeko, Arkakuso zuri egokituko zaizu? Maite duta esatea. Mama. Estreinatzea, wow. Esan behar dut, esaten duzuela, nekatutak zaudetela, baina oso fresko ikusten zaituzte etor loturak egiten. Más fresko que lechuga, o nola da? Zalantzari gabe, gaztetasunara daukagu oraindik indartsu gaude, gazte gaude, eta oraindik beste astebeteko azoka ere Arkakuso nik uste dut aguantako dutuko genukela. Epa! Astebete eta bi. Gure poltsikoek agian, ez? Bueno, egia da, iruko xuxina falduta, bizitza ez dala hain errez mantentzen, baina Durango azokak denetarako aukera ematen du. Valentinon pintxo batzuk eta garagardo batzukin ondo merkia faltzeko aukera ere badago. Gorronatzen hasi ezkero, eskuzabaltasuna izaten da artisten artean, beti dator ezagit bideaneko Lur edo Julen, edo badator Jon Maia, edo badator ez dakit, atzo zein ibili zen hortik, Iker Lauroba edo Esti Marquez edo. Ez dute horrela eta horrela ateratzen, Ez? Ez dute, eguneko rekaudazioaren poltsatxo horrela eta horrela ateratzen motxilatik, Garagardoa gonbidatzeko. Gero esan izut, atzo batzun eguneko rekaudazioaren poltsak zama latza zuen. Bai. Sekulakoa. Bai, boi sentimoko txamponek pixu asko daukatena. Ez, boltsa horren jabeak esan zidan, bileteek ere kopuru batetik aurrera pixatu egiten dutela. Ari, zubiate, egunon. Bai, fresko xamar gaudez ere esango dizuegu. Atzo, parrandarako gogo implizito bat zegoen. Alegia, guk parranda egin egin baina guru gorputzek ez. nire ere pasatu zitzaidan. Uste dut, 8etan azokatik atera, rekaudazio txikia genuen, 4 zentimo botxikoan gorde eta bar. Baina joan ginenan Palentinora hotza egiten zuen, aizea fina eta ez dakit labankadaten moduan sartzen zen horietakoa. Eta kosta egin zen, gauari heltzea. Batzui, gure lankidaritza. Gezurretan, eske, kosta intzan gauari heltzea, baina deitu egin behar izan genuen jatetxera, esateko goaindik ez ginela jungo, poteatzen jarraitu nahi genuelako. Así que hainbeste kosta ere ez zegoen hori arratsaldea zen ez gaua. Barkatu baino adina erori zaizu hori. Esan duzu, 8etatik hemendik atera eta Palentinora joan eta hotza egiten zuen aizea, eta orduan kosta egin zitzaigun da, une horretaz aizinen egiten. Eta goizek ordu bitan, itziaritu nio, Maurizia Bailitzan kantuan, beste tipo batek, alboka jotzen zuen bitarten, txaman batek perkusioa, eta beste lagun batek pandero hautsi bat, hori ere bizi izan genuen, noski. Eta taburete ere jotzen zuten. Bai, taburete ere, bai. Hori zen txamana. Mana... Willy Barcenas Palentinon zegoen. Bai, eta jende gehiago, han zera, Lid Hernando antzen, Olat Salvador antzen, Judith Nederman antzen, hemendik ibili da egunotan. Bai, jende asko zebilen. Bai. Eta etorri ziren udaltzainak, batean eta esan ziguten, a ber, zein hostia bil panderoa jotzen? Eta gu denak, panderorik ez dago, joan da, eta... Beste horre alboka jotzeo zeize ezautzen zuten, albokari ezautzen zuten Durangoko udaltzainek, eta...
antxasi ginen denok kantuan. Zik kantatu genuen. Albokalteak izan ziren. Horratzen atzetik, atzoko besarkaden esperantzail. Guzti zurbil, ke honen usaian ni. Kalderak lokartuz, beste gau batez. Kalera baten ondoren dena lausotzen. Zer gertatzen hemen Julen ari da, ez da ite... Pikachu. Ez zaio gustatu Pikachu bat. txistea. Onespena, Arkakusok eman dio onespena txiste horri eta... Ez, kontua da lehen eman dio dela bereari eta orduan jarri arro, eta orain ez du partekatu nahi aproba. Entzuleko ez sinistu, entzuten duzunaren laurdenik ere. Ez edez. Utinazu bueltatzen. Esan alduzu maite dut azkena Arkakuso. Maite dut, atzoko egunean elkartu ginela sareko hainbat eduki sortzaile, euskaraz edukia sortzen dugunak, eta bueno, egia da ez zela izan aurreko urteko elkarketa bezain handia, baina egia da goxotasuna hartzen duela nolabait espazio hori sortzea bigarren urtez, eta espero dezagun ere datozen urteetan, akaso datorren urtean fisikoki espazioren bat izateko aukera izango bagenu, hemendikan proposamena Durangoko azokari, eduki sortzaileen dako espazio bat sortzea ez, modu fisikoan ere sarean sortzen den eduki intangible hori ez, ukitu edo kontatu ezin daitekeen hori ere nolabait euskal kulturaren parte izan da, balio eta aitortza bat emateko. Enuke nahi izan, hemen ondoan dugun Beñat Gaztelurrutia edo Durangoko azoka kudeatzen eta mantentzen eta sortzen eta zaintzen dabien jende hori urrengo asteko balorazio bileretan. Ze uste du Durangoko azokak aurten zerbait ondori bat utzi badu, sortzaile, konsumitzaile, kazetarion hauetan dagoena, da azoka txiki geratu dela dagoeneko. Oso txiki. Eta hori oso berri txarra da, eta oso kudeak eta zaila du. Baina uste dut atzo eta eren egun gertatu zena, ordu eta pikuko itxaron ilara horiek ez direla jasangarriak, eta hau ez da inorren errua, naiz hau inorri kritika modura egiten, baina osnarketa pixkat etere horretan, ora airean geratzen diren osnarketa horietan, ez da egit oso nondik eta nora tirako duen edo egingo duen bidea Durangoko azokak. Garbi dago horrela zaila dela, eta badago porrotetik hiltzeko arriskua proiektuetan, baina badago arrakastatik hiltzeko arriskua ere, eta Durangoko azoka oraintxe arrakastaren krisian dagoela edo dirudi, eta bada hor zerbait nolabait pentsatzeko eta egiteko, baina diodan bezala, ari gara esaten zerbait egin behar dela, denok aipatzen dugu hori, baina inork ez dakigu zer. Beraz, behon behiela Durangoko azokako antolatzaileei asmatzen badute nondik harrapatu zezen hau, edo agian utzi behar da azoka izaten, eta datorren urtean jendearen joerak beste batzuk izango dira. Ez da ikusiko dugu. Baina tira, maite duten tartean ari gara, bien bitartean, hementxea hotxenea zuzenean ere ari gara entzuten. Bistu kantua bukatu berri dute, gaur kontzertu horietan ari diren lehen artistak. Olatz Artolare agurtu dugu, agur Olatz, eta bagoaz, pixkana. Gaurko saioari bide egitera, baina Goiuri zure maite dutaren entzun behar dugu. Maite dut eza daukat, eta begira, Durangoko azokan ez dut inoiz maite dut eza edukitzen, beti maite dut izaten da, baina gaur maite dut eza. Kontua da, atzo, taberna baten kanpokaldean, eraztun bat galdu nuela. Asko maite nuen eraztun bat. Eta, etzen suge bat, baina bai bazirudiela suge itxura zuela, eta sugea hortxe kiribilduta geratu zen norbaiten berokian, aterazenean tabernatik pertsona hori, alde egin zuen, erori zen, eta ez nuen berreskuratu, eta tristenago ze segituan hasi nintzen bila, baino afaltzeko ordua genuen, zain euskan lankideak afaltzeko idazten benga Goiuri etorri, ni lurrean eraztunaren bila, eraztuna etzen agertzen, ez da agertu. Pentsatzen dut garbitzaileak kale hori garbitzara joan direnean Durangoko azokaren baitan ezin zarela hasi begira, ez? Horrelako gauzetara eta dena bota egingo zutela, beraz, ez dut topatu eta biluzik sentitzen naiz, ze hemen eraztuna falta zait eta tristenago eta hori kontatu nahi nizuen. Sentitzen dugu Goiuri. Bai.
Durangoko azoka azken egunean energia betea, hementxe entzuten ari gara zuzenean, ahotsenean musikatik, plateruenatik, Saji eta Amuak euren lan hori, baina gaur gauza asko gertatu dira dagoeneko, ikusi ditugu, hantxe ahotsenean ez, landako gunearen barruan dauden guneen artean, hortxe izan dela, halako, talaia edo elkarketa saio horretan, dabil zuzeneko podcasta, Amainka Gaztainaga, Beñat Sarasola eta Idoia Surmendirekin. Bigarrena eta hirugarrena, Sarasola eta Surmendi gurean izango ditugu laizter, baina guk maite dutekin amaitu eta gure lehen gonbidatuak agurtu behar ditugu. Julen, zein zure maite duta? Nik motxan esango dut, maite dut, 20 urteren ostean, pertsona batekin harremana mantentzen duzu, eta pertsona horrek esaten dizunean, duela 20 urte zure zenbakia bere mugikorrean gorde zuen izen bera mantentzen duela oraindik ere. Hau da, azalduko dut. Lur Larraza, Txarriko musikaria, eta gaur egun bidean produzioak dabilenarekin, elkarbanatu nuenik urte pare batez berbena talde bat, beste bat izendazuena duela 20 urte, eta atzo, maskak taldea elkarrizketatzeko, berarekin lotu genuen elkarrizketa, eta gero esan zidan, ez dakizu, zuk idatzi idazu, eta errepente azaldu zait, Julen beste bat. Eta 20 urteren ostean mantentzen du oraindik orduko taldearen izena nire mugikorreko kontaktuan, eta sanion begira, 20 urte eta gero, ilusio egiten du horrelako gauzak entzuteak, baina sanion nahi badu, eguneratu dezakela, beste bat kendu eta nahi duena jartzen. Nik maite dut, telefona gorde ez duten, baina zure horpegia gorde duten, oiek, topatu dut tipo bat kalean gaur, mende bilen furgonetakin aurrera eta atzera, eta akordeia jaso behar nuen, ahotseneatik, atzo jota geroan utzi nuelako, korrika ona etortzeko, idatsaioarekin jarraitzera, eta tipo batek, Inigo Asensio, zer moduz dani? Hombre, ondo, barkatu baino, naiz gogoratzen da hori askotan pasatzen zait, eta hainbeste saltxatan jende asko ezagututa. Geminis. Bai, Danubion ezagutu ginen Ulmen. Ostras! Duela 2 urte, Danubi baia jaiztenen bilela, Ulm irian ezagutu nuen Durangoko tipo bat. Gogoan dut, ark nola kontatu zidan Durangoko azala. Baina, enuen bera horpegia inondik inora gorden ere buruan. Berak antzan nerea bai, ordurak uste ezaguten induela beste nonbaitetik edo. Eta bailuz egin dit, tipuak gogoratu eta badakit momentu hartan eretzan nahiko terapeutikoa izan zela, norbaitekin euskaraz hitz egin eta lasai antxean ibiltzea. Ez dakit, urrun zabiltzanean, bakarrik eta nahiko girola petralean batzutan, norbait euskaratik eta bakarrik bidaiatzen ari dena bere biziletarekin, egia esan mesedegarria da, eta hori da nire gaurko maite da. Tipua topatu izana. Eguerdiko 12:26 minutu, Arkakuso agurtu egingo dugu, eta goaz, gure hurrengo gonbidatuen bila Arkakuso zaindu asko, eta, gero ikusiko dugu elkar. Ondo pasa. Berdin, agur. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Galderak eta irudiak eta galderak lehenaldiari, orainari eta etorkizunari eginak akaso. Eta erantzunak, auskalo, norbaitek irudietan topatuko ditu agian, beste norbaitek galderetan bertan, tartean dauden utxunetan ere bai akaso, edo galderek eragindako hausnarketaren batean. Eta izango da agian, erantzunik topatuko ez duenik ere. Puf liburua ondu dute, Alaia Martin Etxebestek eta Udane Ansa Iragorrik, eta 1545 argitaletxearen erakusmailan dute hemen Durangoko azokan. Liburuaren aurkezpenare badute, hemendik minutu gutxira hotzenean, baina tartetxoak enduna izan diegu, bertaratu aurretik, Udane Ansari eta 1545 argitaletxeko Xabi Salaberriari. Eguardion eta ongi etorri bioi, bigarren kafera. Eguardion. Eguardion, eskerrik asko. Zer modu zarete? Ongi.
Ondo, esan berko. Aurkezpenan aurretik pixkat urduri, bino, bueno, ondo, gustoa. Ondo. Ari gara gure gonbidatu guztiei, lehendabizi bi galdera berdin egiten. Lehen zuri egin duzu, Xabi, zein da zuk Durangoko azokarekin daukazun lehendabiziko oroitzapena? Umetan, bai, nik uste dut, nik betidanik gogoratzen dut, etorri izan gehala, ez igual oain bezala urteroko zita hola ezinbesteko bezala, bino bai, tarteka etortzen ginala gurasuekin. Eta zein dira urtengo Durangoko azokan, bai edo bai, dagoeneko akaso egin dituzun edo gaur egun amaitu horretik egingo dituzun erosketak? Uxuen Etero eta Miren Amurizan playback adibidez, eta gero baitaren Nagore Legarreta argazkilariak atera du hola pospolokajekin ateratako argazkiekin liburu behar bat, eta hoxe hartu nun, lehenengo gauza. Udan ez zuri ere galdera berdinak egingo dizkizu, alde batetik zein da Durangoko azokarekiko duzun lehendabiziko oroitzapena? Lehendabizikoa ez naiz goatzen, pentsatzen dut familian eta etorriko ginela ere bai, baina bueno, nik gehiago laneko urte asko pasatut 15 bat urte elkar argitaletxean lanean, oain ja ez, baina urtero lanea etorri izan dunaz, azkeneko 3 urtetan ez, eta orduan gehiago izan du da, nekia, goatzena, emozioare bai, eta badu bere xarma, ez? Lanakin lotutako egunak izan du beti, baina baitare, jendiakin egoteko, eta beti harrapatzen genuen tartetxo bat, bueltaixka bat emateko, liburuak behiratzeko, eta erosi, oaintxe iritsi naz, orduan lehenengo gauza txikinakin guazeneko zedia, oizen negoziatuta zegona, eta normalian urtero sukaldeko egutegia. Ze liburuak hartzeko nahiago dut, dendara jun, lasai, hemen jartzen az oso urduri edo dena nahi dut, edo nator lista zehatzakin, eta aurten ja, Etero eta goiatzen zore bai, lehendikan erosia jut. Orduan, gero sukaldeko egutegi hartu. Egutegi Arantzazuko Frantzisko Terrena? Ez. Normalin Pirineotako zeana, behar ditut karratu handiak agendan gauza asko jugulako eta hor apuntatzeko. Udan esan dugu hasieran galderez betetako liburu dela, galderak eta ilustrazioak ditu, utxuneak ere baditu, hor ikusten da utxuneak badirela. Ez dakit, galderei jarritako irudiak dira edo irudien ostean etorri dira galderak? Printzipioz, galderei jarritako irudiak. Hasiera batean lehenago eduki genuen testua, eta testua bueltaka eramanun karpeta batean hilabete luzez, ze irudi edo ze forma eman harrapatu arte. Hasieran idea bat pentsatzen nun izango zela, baina gero irakurri ala, ez, pentsatuan ekan hoi ez, eta orduan gero etorria. Eta gero batzutan bai, sartu ditu alaiak igual, irudia ikusita gero, gehigarriren bat, edo aldatu du testua, edo baina printzipioz lehenengo testua handu. Hori da, hori galdetu behar nizun, ilustratzaileak idazlearen testua jartzen ditu ezbaian, eta idazleak ilustrazioak ere jartzen ditu ezbaian, edo nolako izaten da harreman hori? Ezbaian ez du jarri nik uste dut. Gehiago, igual, gehitu edo aldatu, edo baino, bestiana ezbaian jarri gabe. Liburuak baditu, 3 zati, lehen esan dugu, lehen aldia oraina eta etorkizuna, Nentorren, Nabil eta Noa izena dutenak liburuan. Ez dakit, hasieratik definituta zegoen 3 esparru horiek markatuak izango ziroa liburuak, edo sortzen joan zareten neurrian egin duzu baita ere auto hori 3 zati egitearena? Ez, hoi hasieratikan, Xabin proposamenetik heldu zen hola. Bai, hasierako proposamenen ja hoi bat zeon. Gero gauza batzuk prozesuan zehar aldatzen jundiala, bino 3 atal izatiana eta batez ere iragana, oraina eta etorkizuna izango ziala, hoi hasieratik argi zeon. Beraz, Xabi, zuek ere utzi dizue eskua sartzen, zuei ere. Bai, proposamena egia da argitaletxetik atera zela. Orduan, gu junginen behaien gana proposamenakin, eta gero aldatu dira gauza asko, izenburua beha aldatu da. Gauza asko jundia aldatzen, bino 3 atal horiek mantendu dira. Eta hasierako proposamen ura, ez dakit, egon ezinen batetik sortua zen, edo nondik sortu zizaizuen ideia hori? Bai, guk argitaletxea berez hor dabilez, pentsamenduakin oso lotuta filosofiakin, eta galderak dira igual gure oinarria edo, eta nahi genuen, hain zuzen, galderak bakarrik izango zituen liburu bat, eta genuen gainea eredu, inspirazio bezala edo hartu genuen liburu bat, erderaz, idatzi da dauna, eta galderez osatua baita, eta orduan, pixkat horrekin, eta guk buruan genuenakin, gehi behaiek gero proposatu dutenakin, holaxe sortu da azkenean, puf. Eta galdera horiek, Udane, ez dakit, zu galderak irakurtzen zenituenean, ilustrazio egiten zenuenean, zer zegoen zure buruan? Galderari erantzun bat ematea ilustrazioaren bidez? Ez.
Ez, bater ez. Alderantziz, pixkat ikusita Alaiaren testuak edo galderak botatzen zitula, baina batzutan ez oso definituak, nire intentzioa da izan du da behintzat, irudiak ere ez oso definituak izatea. Osa, pixkat, tonua edo hartu galdera hoiena eta azkenean nire interpretazioa da, besteik ez, baina ez da erantzun bat, baizik eta galdera egiteko beste modu bat. Xabi Urnet, biok nahi duzuenak erantzuteko, edo biok nahi baduzue, diseinuaren aldetik eta nola antolatuta dagoen ikusita ere, ez dakit niri sensazio eman di liburuak sosegua transmititu dit, esan egot, patxaradaz irakurtzeko aukera ematen du, letra aldetik eta ere nola antolatuta dagoen, ez du estresik sortzen liburuak ere irudiak ere ikusi egitezke, utxuneak ere epatu ditut, haizea ematen du, ez dakit hori, pentsatzen dut, hausaz egindako, erabakitako autu bat izango dela, ez da, diseinuaren lanketa hori ere. Ontzen jungea poliki ez, bai tamaina, bai hasiera batean, hiru zatiak ere kolorez banatzia, testua ere ezkerrean egotea edo eskubian ez, dena nik uste dut ondo pentsatua, baina poliki. Galdera gutxi batzuk, horri bakoitzean, bertsuak ere daude banatuta, ilustrazioek ere bertsuen, orainaldiko kasuan hartzen dute bi horri alde hartzen juzte, eta bai, espazio horiek, utxune horiek, hausnarketarako lekua ustia, bada, gure beste argitalpenetan baitare, eta hontan bereziki, zaintzen saiatu gehan. Eta, horreneko anaia da diseinuaz gehiago arduratzen dena, eta, normaldian usatzen zaigu, eta, honek igual horri txuri asko ez ditu, baina, beste tarteko portadilla hauek, eta, hola, zuk esantzun hori lortu nahi genuen, hasi que zurekin behintzat lortu dugula. Liburua irakurtzerakoan eta hasieran hasten zara, eta halako baten konturatzen zara, badago hemen patroi bat errepikatzen dena, eta gero zuek esan duzuna ez, nentorren atalean irudia dago eta alboan testua, nabil atalean utxune horiek edo esan dugun espazio libre horiek presentzia gehiago dute, eta gero etorkizunari edo noa atalean lehendabizikoa alderantziz dago, hau da, testua dago lehenik, eta irudia dago. Ez dakit, argitaletxean bertan, egun hauetan liburua salduko zenuten, ez dakit, irakurleen lehendabiziko iritzirik edo jasotzen ari zareten, eta zer nolakoak ari diren izaten? Salduena, lehen udanekin komentatzen ditzen, egia da salduena izaten nahi da, gaurre bai itxura hori du, eta... Ezagun asko ditugu. Ere bada, baina, nik uste dut berexia dela, eta jendeak galdetzen du, ez? Zer da? Eta guk askotan ez dakigu sondo erantzuten, ez? Puf, balio du erantzun bezala askotan puf hitzak beak, eta ez dakit, bertsoak daude bino ez da bertso liburu bat, galderak daude bino ez da galdera liburu, ez dakit. Da, gu bezala hausnarketan eta galderen bueltan dabilen jendiantzat, kutixi itxo bat, gozatzeko, hausnartzeko, liburu objektu moduan de nahi genuen zerraile berexiain, eta hoxe da, gauza asko da, eta aldi berian ez dakigu oso ondo nola sailkatu. Kuriositatea dugu non kokatuko duen liburu dendetan. Irakurleak, erosleak eta liburu dendetan. Eta irakurleak liburu dendakoak, oida, nahi nuke arpegia ikusi, hau ze apaletara doa. Xabi 1555 jaio zenean, duela urte terdiz ari gara. Ja, igual 3 ere izango dira, Bai. Bigarren kafean hartu genuen tartea, arena inguruan aritzeko, nolabait, bada ez, Durango Azokaren errealitate handi honetan argitaletxe txiki bat, argitaletxe jaio berri bat, hamarkadak daramatzaten batzuen parean, eta ez dakit zer nolako esperientzia izaten ari den azoka hau, nolabait zuek ere sendotzen, azten ikusten duzuen zuen burua, eta zer daramazuen etxera, oraindik gaurko eguna falta den honetan edo? Gu oso pozik gaude, gaina, gero eta lagun gehiago ditugu baitare beste argitaletxe handili horietan, eta gu sentitzen geha, hasi berri eta txiki, eta pixkanaka galduko dugu hasi berri izate hori, bino txiki izatea uste dut ez da gure lanbidea hau, nahi dugu gozatzen jarraitu, orduan erritmoare neurria hartu behar diogu, eta bakoitzak bere ofizioakin jarraituko dugu anaiak eta bilek, bino argitaletxea espero dugu hemen egongo dela urte askotarako. Entrevistartan esaten zen iguten hau zaletasun bat zela, eta urtean 3-4 liburu ondo argitaratzearekin konforme zinetela. Mantentzen zarete hortan edo aldatu da pixka bat? 8 argitaratu ditugu, baina ondo bai.
Baieztatu du, ez duzu entzuleok musika igo dugu, baina udanean sari uste dut galdetu diola Xabik baiezta, eta udanek baieztatu egin du. Bai. Alaiari iritzi igualan dugu? Eh? Alaiari iritzi igualean dugu? Pentsatzen dut baiet. Bueno, orduan garbi daukagu betetzen ari dilela helburua. Julen, eraldetik dikzu galdera gehiagorik, ez da gizu baten batut. Galderatxoak egingo dut, lehen Xabik esan du, nolabait ere estanera etortzen direnei erantzuna ematen berei tokatu zaila, hori zuek ere propio egin duzu, esan duzu, marroi argitala etxeko entzat, azaldu dezatela zer den hau. Behaien gandik atera zen proiektua eta behaiek azaldu dezatela. Ezin izan dugu etorri beste egunetan, beste gabe. Baina izenburu horrek hori badu ez, esan duguna, edo zer gauza iradoki dezake, eta hori ere pentsatzen dut izenburua jartzean. Hoi Alaiak azalduko du hobeto, ze izenburuan hoi Alaiaren nahia zen bereziki, eta ordu nuen aurkezpenean azaltzen du noen. Esan dugu, guardik ordu batean izango dela aurkezpen hori, baten hemen Durango inguruan baldin badabil, eta aurkezpenera joan nahi badu, oraindik ere garaiz zabitzate, bai Goiuri, esan. Nik azkeneko galdera bat. Bai. Antolakuntzakoak enteratu dira lanean jarri dozuela urtebeteko ume bat estanean? Reklamoa. Liburuei altura ondila eman dilegu, justo ez ikusteko, baina, bueno, bat konturatu dela ematen du. Bikote, mila esker gozatu azken egun hau, eta izango dugu, elkarren berri, aurrerantzean ere. Zuei, esker. Zer dute kontran, zer alde, hilkarro osatzen dute. Zer ginen da zer gara, nola heldu gara ona. Nor naizen, deskubritzen saiatu naiz berriro. Erraietara bidaiak, atzera bueltarik ez du, argi ilunen artean gatibu. Ez dut erantzunik tala ere, merezi du. Badakizu entzuleoku gonbidatura hartzen dugula tartetxoa, gure estandetik edo gure irrati posiziotik begiratzeko. Honek badirudi, zera ez dakit, El Rey Leonen, esaten dionean aitak semeari, hau guztia zure izango da. Hau dena gurea ez da izango, nahi genuke, hemen balio pertsonal, gizatiar eta fisiko asko dago, baina nik hausnarketa egin nahi nuena zera da, Goiuri, Julen, jendea badabilela gaur, uste dute goizean bazebiela artista asko kezkatuta, gaur egun eskase izango da, gaur ez dabil inor, eta eizu, itxura edarra du azokak. Nik espero nuena, baina gehiago goizean esnatu garenean segurako haize boladak zaudela konturatu gara, eta esan dugu, gaur jendeak ez du kotxerik hartuko, ez da usartuko igual Durangora etortzera eta jende gutxiago ibiliko da, azken eguna ja egin ditu mundu guztiak erosketak, baina ez. Hementxe daude. Familia asko hori bai, karro asko, usten ditut. Bai, atzo Aritz Alkubilak bota zuen gure lankideak teoria bat gaurko egunaren inguruan. Esan zuen, gaur jendea goizean joango da, ze arratsaldean Atletik San Mamesen jokatzen. Aritz Alkubilak atzo egin zuen, atzo eta gaur elkartu, fusionatu egin zituen. Goizeko 7:00 beraren txaldarun batek igande bihurtuta zegoen. Beraz uste dut gaur egingo den gauza bakarra Atletiken partiu ikusi izango dela. Alkubilak ere goian puntuatu da zoko honetan, Bai, 3 puntu, etxetik kanpo, eta arratsaldean beste 3 etxean, akaso. Urrezko Durangarraren saria irabazteko auta egin artean aurten Alkubila. Bau Azurrengo lanarekin aritu ginen bere protagonista, bere sortzailearekin lehen aurrerapen kantua atera zuenean, baina disko osoa entzun eta aztertzeko hastia ere hartu dugu. Doinu intimoetatik dantzagarrietara, giron malenkoneatsuenak pixka bat baztertu eta nik alaitasuna transmititzen duen lana ikusten dut, naiz eta badagoen malenkonia puntu bat ere hor, baina irripartxu egiten den malenkonia, nik ala bizi izan dut. Azken egunetan Goiuri ibili gara urtaroekin jolasean, Leire Vargasek negutik idatziote zuen edo nondik, Eider Saezek negua kantuaren giro hori ezote zuen disko guztian zehar. Nik paradoxak paradoxa, atemporal lan honi,
udaberria eta udara horren hasten diren girori hartzen diot, garaio erretalan arama. Baina, ez dakit, desegin lanak adibidez, desegin kantuak erabat garamatza udara, single moduan kaleratu eta hor, nolabait topatu du lekua, duela urte eta erdi dagoeneko kaleratutako kantu honek diskoan bertan. Bueno, zer esango dizuet, iritziak bota ditugula hemen, konfiantza puntua badagoelako esateko ez. Nik honi ez diot hartzen inondik inora, alaitasunik eta ez da udaberri udara girorik. Esti Marquez, egun honetan gitorri. Egunon, eguerdion. Hartzen aldiozu zuke nik diodan hori, nondik nora sortu duzu, nondik nora bizi izan duzu prozesu hau? Egia esan, nik sortzetenean, sortze nahiko, ez dakit, da nahiko sorkuntza, gertatzen zaizkit gauzak, eta handik urte betera edo idazte ditut, pixka superatu ditudanean, ez? Eta orduan usteet gauza tristeak bihurtzen diala, alai, ze superazio batetik idazten normalean. Normalean ez dut idazten, rabia sentitzen momentuan, edo triste banago momentuan, ze usteet, ez zait gustatzen hortik idaztea, gustatzen zait perspektiba batetik idaztea gertatutako gauzei. Orduan, esan dezaket baietz. Berez izan zitekela idatzita dagoenagatik, ondoan ez izatea bezalako abesti bat, edo zuretzat, edo abesti tristeago bat, baina nahiko superazioa abesti bezala bihurtze diala. Orduan esan dezakegu, nire nahiko alaia naiz, orduan zaiaite zait oso musika tristea egitea, ze ez naiz oso pertsona tristea, orduan, Ze bitxia prozesu hori, ze orokorrean entzuten duguna da, haian ez dakit abeslari edo idazleek momentuan haserrea kanalizatzeko idazten dutela, eta hor zerbait gertatu eta segundora hasten direla idazten oso interesgarra iruditzen zait perspektibaren kontzeptu hau. Nik ez dut idazten momentuan, ez zaititen, gaina ez zaititen errexea, ze usteet momentuan gaizki zaudenean edo ondo zaudenean zaudela itxututa on horrekin edo txar horrekin, ez dakit usteet perspektiba batetik idazteak nahi bintzat gehiago laguntzeit. Aizu, nik saltatu dut hemen goiurik markatutako lege bat, eta da, badotela bi galdera artista guzti egin bartzei zuena, baina orain egingo izkizut, nahastu nahizelako, batean sentitu dut, konfirmatu beharra esaten ari gintzen hori, baina galdera da, zein da, lehenengo galdera da, zein da Durangoko azokatik duzun lehen oroitzapena? Nik dazkat oroitzapenak, txikitatik etorri izan naiz nire aitakin. Orduan, nik uste oroitzapena dazkatela ez dakit, igual 10 urten eskala nire aitakin estan barrutik. Barrutik, guaian aiten, ze 10 urtekin denekin ezer, ez? Nire aitak abestezula eta jazta enun ulertzen ez dara dena. Eta gero ja zarragotan, ez dakit, danak oroitzapenak dira onak, ez? Zerroi polit bezala bizi izan dut beti eta urtero etorri izan naiz. Eta egin beharreko bigarren galdera, zer da bai ala bai Durangoko azoka hontatik erosiko duzuna edo eramango duzuna? Edo ja akaso erosi duzuna? Bai, justo bantxain nintzen, erosi ETSTR-en diskoa, Sunen diskoa, Izaro Gabonetan, Janus Lesterrena, Eider nahi erosi baita ere, eta gero liburutan erosikoet bizi bihotzak estanda egin arte. Aloina Erauskinen liburua da, bere bizipenak idazteituna, kardiopatia bat dauka, sortzetik, eta erosikoet liburu hori. Aipatu dut, giro intimoetatik badu esaterako zuretzat honek ere, autoprodukzio autola pixat intimo soilago bat, beste proposamen askoz dantzagarri hauetara, estilo aldetik ere, ausardi esan daiteke aritu zaretela. Ez dakit, beste kolore, beste latitude batutara garamatzaten giroetara, produkzioa bada nolabait anitza disko honetan esan daiteke. Bai, egia da disko honekin sentitu nula, lehenengo inun diskoa zan oso pop, ez? Eta denak antzekoak zian, antzekoak. Produkzio aldetik eta abestiak bazuten, hilo bat edo ez, ari bat. Baina konturatu nintzen, justo nintzen gaina aurrekoan hitzeiten Peio Reparazekin, eta hori galdetzen zian ez, baita antzeko zerbait, eta konturatu nintzen nahi nula egin zerbait, nahi nula esploratu. Ze iruditzen zait batzutan artistak sartze gehala estilo batean oso garbi badaukazu nahi dezuna da superguai, ze hori nahi dezuin, hori itezu ez. Pero nire kasuan ez nekan oso argi zer zan nahi nuna egin, eta esan,
entzutet musika estilo denak. Osa, denetatik asko entzutet musika estilo ezberdinak. Gustatzen zaizkit estilo ezberdinak. Eta usten nire esentzia galdu gabe indeten disko badala, baina estilo ezberdinetan ibili naizela. Eta pixkat horregatik inet baita, nahi nulako esploratu, eta ez gelditu pop hortan esploratu gabe. Ondonengoen joan zinen egunetik, askatasuna barnetik, bueltatu zara, nola ez beti atzetik, ni bustin adin aurretik. Historio guztiek dute hasiera, eta eskutik dator beti amaiera, amaiera, amaiera. Begiratzean, nik berriz du begitara, kondenatuak esperantzara. Ari gara, doinu gehiago eta entzuten, eta tira, Esti Marquezen azken hausnarketa horretatik tiraka ez, nahi zenuela beste estilo batzuetara joan, eta hor daude, diskonetan, atemporal entzun behar du entzuleak hori deskubritzeko, baina paradoxikoa da, ze lantaldea oinarrian mantendu da. Horrek ere esaten du, baduzula, bueno, inguruan musikari eta ekoizle talde poliedriko bat, tartean, bueno, Josu Erbiti, Iker Lauro Ikerrekin lehenguan aritu ginen, 7 diskotan hartu du parte Durangoko azoko honetan, errekorra gainditu eta sari bat eman beharko diogu, ez dakigu zein, baina, kuriosoa da ez da, osagai instrumental edo inguruan pertsona berdinekin disko ezberdin bat egin daitekela, ez? Bai, egia da Iker eta Josu eramaten naizela oso ondo eta ulertzen nautela oso ondo. Bueno, nik esatet ulertzen nautela oso ondo, askotan ez naute ulertzen, baina bukatze dugu ulertzen. Orduan, batzutan esatet, eske nahi dut hau, eta batzutan ez du ikusten, ez? Nik nahi duten hori edo. Baina, bai, egia da lantalde hon batez inguratuta egoteak asko laguntzeula, eta oso pozik nago horrekin. Udako egun eguzkitsuak eta hondartza ertzeko musuak, sabeleko tximeletak aste nagusiko suak, egunak zurekin igaro minutuak motzegiegi. Lehen aipatu diguzu Esti batzutan, ez dakit, mina sor dezaketen gauza horiek momentuan kantu bihurtu beharrean denbora bat uzten duzula, eta horrek egiten duela, ez, igual diskoaren kolore alaiagoa izatea, baina badira kantuak mini gabe sortzen direnak, alaitasunetik, eta hau bada horietako bat, nolabait, zait aurrera penkantu deiri zaiokegun, edo pixkat zubilana, ez, lehen lanetik bigarrenarako zubilana egin zuen kantua, eta hau bai da, alaitasunetik eta oso gozatzetik egindako kantua, ez? Bai, maitasun librea egindako abesti bada. Iniziko gara eta disfrutatu zazu bizitza. Hemen ari gara Esti Marquezekin, nik anekdota guztiak ez ditut kontatuko, ze Valentinon gauz asko kontatzen dira, kazetariok badakigunak ez direla kontatu behar, baina batzuk konta daitezkela uste dut. Ze pasatzen da zure biz telebisibo eta zure biz errealaren artean? Nola? Zure Ni Valentino egun hortan? A ber. Ze gertatzen da, estandean zaudenean eta norbait hurbiltzen denean, zure zu egiazkoa eta zure zu telebistakoaren artean hausnartzera. Etorri zitzaian emakume bat, tesantzean, ostras, askoz politagoa ze aurpegira, eta ni, eskerrik asko bat, Osa, eta bidan piropo bat, telebistan, bueno, aurpegira askoz guapagoa ze, eta ni, bale, baina gaina segitzezun esaten, ez dakize bat aldiz, eta ni, bale, garbi gelditu zait, aurpegira nintzela oso guapa. Jendeak ez dago filtro hori kazokan, Ez, pasada bat, hori ere aitzoa aipatzen genuen, nola gerturatzen diren batzuk eta aurpegira, agian liburua dago aurrean, idazlea bertan dago, eta jendeak, liburu hau, zait interesatzen. Bai. Eta idazlearen aurrean.
Bai, hori esan gauza polita asko mateizkizu azukak, baina beste olako batzuk ere bai. Xelebrekerietarako tartea badago orduan. Bai. Begiak itxi ditut eta hasi naiz pentsatzen, espaldi hartu zitzaidala, bizitzaz gozatzen, ez zaudenetik zaila da. Eta diskoak esti eman du aukera ere kolaborazio bereziak izateko, lehen entrevista abiatzean Sonakaiko lagunak hortxe ziren, minak kantuan, eta hemen segituan entzongo duguna ere, eta irrati uinetan ere laizter fisikoki entzongo dutena, Janire Arantzabe. Berriro betetzea. Arrazoirik genuen arren, dena zen ezberdin, saiatu nintzen luzaroan, ondo joan zein. Ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentuen paisaia, oroitzapenez janztea. Goizero esnatu eta ondoan ez izatea. Zergatik Janire Arantzabe esti? Ui, dalako artista bat gustatzen zaitena eta gustatu izan zaitena hasi zenetik. Eta abesti hauen honen nahiko argi neukan nahi nula beak abestea, idatzen nion, eta baietz esan zian. Janire Arantzabe zergatik esan zenion baietz? Egunon! Egunon! Ezke bakarita. Piskat urrutik hortu. Ezakit, nik esti musikantikan ezagutu dut beti, eta nik uste pixkat bideari hori dela, justo kantak esaten du ondoan ez izatea, baina nik uste bidean jendea ondoan izateak ematen dizkizula alako opariak, eta nik uste kantuak partekatzean erezako beti dela gauza importante bat. Eta esti kantua jalizianen asko gustatu zitzaiten, irudikatzen nun nire burua kantu hontan hasieratik, eta nik uste kantuak partekatzen dituzunean askotan igual kompromiso puntu hori ere badagola, ez? Mirezen dezun jendea, laguna konsideratzen dezun jendea, baina iruditzen zaizunen kanta bat, zuretzako garrantzitsuan pertsona batena, eta gainera gustatzen zaizuna, eta zure burua irudikatzen dezunean, dena aurrera, jende honakin beti gustora, eta gaina kantu politxetan, eta hasieratik inongo zalantzari gabe beti baietz. Ederra geratu da ondoan ez izatea, atemporal disko honetan, esan da bezala Durangoko azokan dagoen nobedade horietako, Esti Marquezek aurkeztu duena, Janire Arantzabe Durangoko azokan dabil, gaur biak aritu zarete estandean goiz guztia egiten, uste dut, ez, bakoitza berean, erretratu bat diskoa aurreko azokako nobeda izan zen, Janire, orentxe, urrengo lanaren sortze prozesuan eta egokitze prozesuan, baina nolako izan da gaurko goiza, hemen ari ginen, ez da aztertzen, begiz jota jendea badabilela, gaur goizean Mikel Urdangarin topatu dut, eta nigo, etxe bilen inor errepidean gaur, kezkatuta nago gaur ez da egitzea tokatuko zeigun, baino, etxe bilen inor, utxutxik arrateran, inor, izen muza dota. Zego juriz pasatzen da. Osa, eski Mikel Urdangarinen imitazioa daukazu ya, zukututa, Iker Laurobak esango lukan bezala. Kontua da, azkenean, nik beldurrez ikusi dut hainbat sortzaile gaur, baina ez da egit, jendea badabil, ari da mugimendua gertatzen estandetan, saltzen ari zarete gara? Bai, gu azoka sartzen ari ginala baita kotxen, izarokin etorren ni, eta berdina esaten, ez da parkineako kola, ez da inor. Atean, zeon oso jende gutxi beste egunakin konparatuta dago, jungoak gogorra gaurko eguna. Eta de repente jende pila badago. Bai. Eta salmenta ondo. Bai, nik egizan jugo espero nun jendez, eta harritu nauz, jende esente ikusten dut, gure postuan egia esan ez diezan salmenta super. Baina, nik uste jendea da behiera eta mugitzen ari dara asuntuan ikuste, baino gehiago. Aurreko egunetan ere aipatu dugu, gaurko akaso, erosketetarako egun egokiagoa dela, ostirala eta larumata baino, ostiralean eta larumatean ez zegoen ibiltzerik ere, ez zegoen postuetara hurbiltzerik ere. Ni hausnarketa horretan ibili naiz muganeko lagunekin hor kafearen zaiginen hortan, batzutan hain lepo ez dabiltzan egun hauek txikientzat hobeak direla, edo proportzioan ez direla hainbeste jisten, akaso erabat mainstream diren estan horietan, edo saltzaia hundienen estandetan, lepo dagoenean ere jendea hortara dator eta garbi dago ez, baina gauzak deskubritzeko eta txikiago eta horbiltzeko igual gaur bezalako egunak
egokiagoak izan daitezkela, Bai. beraz, helduko Bai. diogu esperantza horri eta... Bai, ea arratsaldea. Txinparta eragin duzua. Eguerdik ordu bat akortxe bueltan ditugu, nahi genituen elkartu gure mikrofonoetan Janire Arantzabe eta Esti Marquez, baina zuek nahi badituzu elkarrekin kantuan entzun, temporal diskoa entzun behar duzue, ondoan ez izatea, eta hori egin dezakezue plataformetan, egin dezakezue YouTubeen, eta egin dezakezue noski diskoa erosita. Zestanetara hor bildu behar dute, Esti Marquez? Musikaren plaza 15. Hortxe, Musikaren plaza 15ean, Esti Marquezen lan berriena ba Esti, Janire, mila esker, Mila esker. eta, bueno, gero ikusiko dugu elkar. Oso ondo. Zaindu. Orain eta hemen. Orain eta hemen. Hemendik aurrerako dena zalantza bilakatuko da. Ezer ez da izango dena etxera bidean. Gelditu ezazu denbora amaitu baino lehen. Asetzeko elkarrekin zuni orain eta hemen. Gelditu ezazu denbora amaitu baino lehen. Asetzeko elkarrekin zuni orain eta hemen. Zure azala nirearekin laztanduz. Eguzkia atera aurretik bananduz. Zure azala nirearekin laztanduz. Gelditu ezazu denbora amaitu baino lehen. Asetzeko elkarrekin zuni orain eta hemen. Gelditu ezazu denbora amaitu baino lehen. Asetzeko elkarrekin zuni orain eta hemen. Zure azala nirearekin laztanduz. Eguzkia atera aurretik bananduz. Entzuleok agurtu dugu Esti Marquez, agurtu dugu Janire Arantzabe, hemen ibili ditugu gaur idazleak, musikariak, ilustratzaileak eta protagonista gehiago ere aurkeztu behar ditugu. Esan dizuegu, azoka maila txukunean dagoela. Zalantzan bazabiltzate Euskal Herriko edozein txokotatik entzuten gaituzuela ere, gaur egun aproposa izan direke erosketak egiteko. Ez du hemen inoren gainatu nahi. Jende dabil, baina ondo aritzeko moduko jende kopuruare badaukagu eta batzutan azokan horrelako momentuak topatzea ez da erresa izaten, beraz. Zalantzan barkatu bazabiltzate, guk animatzen zaituztegu. Gaur hemen bazkaltzeko tokia topatzeare ez da zaiena izango. Ez dakit ba. Bai? Ez dakit. Oiuri, atzo bazkaltzeko komeriak izan genituen, Segulako komeriak. Ez du ikasten inoiz ere. Ez. Existitzen da gauza bat erreserbatzea. Kontzeptu da. Bai, Enaiz bat ere zalea. Bale. Gero horrela ibiltzen gara tabernaz taberna, ea non jan edo non hartuko dugun tragoixka. Akaso gaur urrengo minutuetan erreserbarako tarte bat. Venga. Coca-Cola bat zurekin hartzea, are divertigarriagoa da, Donostia, Irun, Hendaia, Miarritze, Baiona edo Durangora joate baino. Zurekin nagoenean, zaila sinesten, egon daitekenik, estatuak bezain zera solemne eta ezatseginki behin betikorik, eta bitartean hemen parean, Durangoko azokako ordu batetako argi epelean, elkarrekin nora ezeango ez?
bigarren kafea hartu ohi dugu irratsaio honetan, baina gaur kafe makina alde batera utzi eta Coca-Cola bat hartuko dugu, guztiz sarraskitu dugun Franco Jararen poema horri omenaldia eginez. Tradizioa zama izan daiteke, baina artista onarentzat akuilua. Are, trampolina diote Coca-Cola bat zurekin liburuko bi pertsonaiek. Bada, trampolin gainean jarri, arnasa hartu eta arrisku salto izugarria egin du Beñat Sarasola idazleak. Museoak, erregimen frankista, dantza, maitasuna, txillida, oteiza, argitu ezala berak zenbat osagai behar diren Coca-Cola bat egiteko egunon, Beñat. Egunon. Zer moduz? Ondo, gustora. Hemen ja lutzatzen azoka, baina gustora asko. Egia esan, gaizki esan izan balu, guk badakigu empirikoki frogatu dugu Palentinoko arratsaldeetako zale amorratu horietako bat badela Beñat Sarasola, eta beraz ez genuke sinistuko gaizki erantzun izan balu. Edo gaizki esan balu, akaso arrazoia zein den ere jakingo genuke, baina. Onaritu garazkeneko egunetan bi galdera egiten gure gonbidatuei, horietako bat da ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Irakurle nintzela, edo, oraindik aurren nintzela esango nuke, inguru hontan uste egiten zen karparen oroitzapena daukat, ez? Nik landako gunea erekia gabe zen, eta uste inguru hontan egiten zela karpa handi batean, ez erikusik ez orain den azokarekin noski, eta hori da nik daukadan lehenengo oroitzapena. Eta bigarren galdera da, ea zer erosiko duzun, edo jada zer erosi duzun aurtengo edizio honetan? Erosi ditut liburuak, batez ere, ez naiz, liburu dendetan erosten zaleago naiz, baina badia liburu batzuk ez direnak hain erresak topatzen dendetan, eta beraz, hemen erosi izan ditut, eta adibidez, aipatuko dut bat, eta EHUk atera du, baina arkitekturako klasiko bat da, orentxe Las Vegas eredu edo horrelako zerbait da, ez gogatzen orentxe titularekin. Baina, euskaratu dute orain, eta arkitektura postmodernoen inguruko liburu bat, eta gomendatu dit lagunon batek, eta horixe hartu dut. Nik, egingo zizuten galdera unoskin, baina galdetu behar dizut, azokan dauden sortzaien artetik norekin hartuko zenuke Coca-Cola bat? Aurreko batean ale hori egin zidaten eta askorekin hartuko nuke. Eta ez nuke nahi inorekin gaizki geratu, baina aurrekoan erantzun bezala lagunon batekin eta liburu atea berria duenarekin, Mikel Pagadirekin. Mikel Pagadirekin Coca-Colak oso divertigarriak dira. Lehengoan hona etorri izan kafe batekin eta entrevista ez da egite egin genuen, baina barre lepo bintzat. Nik aipatu dut horre salditxo bat liburutik hartutakoa, bi pertsoneien arteko elkarrizketa esan dut, baina pertsonaia beharrean pertsona esan beharko nuke, ze eleberri honek asko du kronika eta historia liburutik. Egon da edo eduki duzu zalantzarik formatuarekin? Hau da, hasieratik izan da eleberri edo buelta eman dizkiozu? Ez, hasieran asmoa nuen, saiakera literario bat idazteko asmoa nuen, ezakit euskal literaturan, Angel Lertxundik eta idazten dituen saiakera liburu ederroiek, edo Kepa Altonaga batek, baina ez nuen topatzen tonoa, hola idazten, talako batean erabaki nuen saiatza fikzionatzen, novela arantz eramaten, gaia hor nuen, ikergaia hor nuen, ikertzen ari nintzen horren inguruan, eta hor aldatu nuen olain moldea, sinintzen egituratzen beste modu batean, eta hor neura gustora sentitu nuen, eta hor gozatzen hasi nintzen idazten, eta nik nola idazten duan horretarako, ez da nire hogei bidea hori, hortik tiraka egin nuen, eta alde horretatik oso libre idatzi nuen, eta gustora. Irakurleak topatuko ditu, fotokopiak, eskuizkribuak, argazkiak, eskutitzak, dokumentazio lan izugarria dago hemen, artxibo zain bihurtu zara orain? Egia esan ez duen hori arte artxibo lan handik egin. Aurreko nobeletan eta poema liburutarako ez duen erabilizan artxibo lanik, baina ontarako bai. Eta hor ere gozatu dut, baina gero zaila da, azkenean inoiz aipatu dut liburu hau izan dela iaia montaje lana bezala edo collage moduko bat, ez? Material asko nituen, jada inak, beste batzuk nik sortu ditut, gehienak, nik idatzi ditut. Baina guztiaren montajea, ordena, nola dialoga
frogatuko zuten elkarren artean hori izan da lan handienetako bat, eta bai, eta zailaz, zuk aipatu bezala ondo, material mota ezberdina, oso ezberdina daude, eskutitza daude, prentsa rekortea daude, dokumentu internoak, eta horren hori guztia nola, ze forma eman hori guztiari, hori izan da erronketako bat. Amerikako estatu batuetan bi egonaldi egin dituzu okerraz banago liburuaren prestaketan, ez dira asko izango bazoka honetan horrelako privilegia duki dutenak? Bai, privilegio handia izan da, nik, universitatean egiten du lan, eta hau ikerketa zabalago baten parte da, eta horren barira, aukera izan nuen artxibo lan hori egiteko bi egonalditan. Eta orduan, bai, izugarrizko privilegio izan da, tartean ere idazle residentzia batean egon nintzen, eta han ezagutu nintuen beste mundu osoko beste 10 idazle, eta idazan oso esperientzia ederra izan da, eta privilegiatu bat sentitzen naiz, bestela ezingo nuken horrelako liburu bat idatzi, eta konsiente naiz, jende gehienak ezin dola horrelakorik egin. Zenbat bozka Martin idan dituzu prozesu honetan? Ez asko, ez naiz oso koktelezalea, nahiko klasikoagoa naiz. Baina, fetitxe pixkat izan nuen Franco Jalarekin, eta adibidez, bai egin nuena izan zen bere bizitoki guztietara joan, eta New Yorken 4 apartamentutan bizi izan zen, eta bakoitzera joan nintzen, ikusi nintu batzuk oso eraldatua daude, beste batzutan plakak ere agertzen dira. Horren novela honek badu pixka bat, Franco Jararen omenalditik, ez? Eta hortik ere aurkitzen da, nik uste. Bai, hori ere galdetu nahi nizun, ze, esaldi bat irakurtzearren, edalontzi betea luzatu dio, ez du edateko gogorik, baina nola egingo diouko. Egiazki, ez zaio momentu honetan beste ezer gozagarriagorik bururatzen, ez da ezer divertigarriagorik ere. Zenbateko eragina izan du Ojarak liburu idazterakoan, hitzak aukeratzerakoan? Haundia, ze iruditzen zait, liburu hau aurreko novela neklaatzekorik ez duela 5 urteatean nuen, eta oso tono ezberdineko novela da. Eta honek hau askoz ere ezagiz, esango nuke optimistagoa dela, plazerari emanagoa, beste oso, gaia ere aldetik oso zerreina zen. Eta nik esango nuke, iruditzen zait, Ojararen testuak irakurriz, bai bere poemak nagusiki, baina baita bere eskutitzak, eskutitz mordo irakurtzeko aukera izan dut, eskutitz pertsonalak, eta hor agertzen den Ojararen tono eta personalari horrek izugarri eragin nahuela iruditzen zait, eta igual exageratzea da, baina pixkat Ojararen espiritutik ere idatzi duela iruditzen zait. Eta horren tono berezi hori, neurri handi batean, nik idatzi du noski, baina Ojarari zor diot, eta neurri batean ere berari omenaldia dela esango nuke. Aurreko lan aipatuzu, hau ere bada, desberdintasun artean, koralagoa. Bai. Pertsonaia gehiagorekin eta beste tonu batean, irudikatu zarazu 50-60 hamarkadako New Yorken hauekin museoan lanean? Bai, zenetzat idaztea handi nagusiki hori da, irudikatzea. Irudikatzea eszenak, espazioak, hor gozatzen dut idazten. Horren, etengabe, nahiz eta pertsonaia erreala diren, gertakari markoa erreala den, gero sartzen zenean detailera, hola idaztea gustatzen bazaizu, eta nahi hola gustatzen zaiz idaztea, ezinbestez irudikatu behar duzu. Osa, zuk imaginatu behar duzu, Franco Jara eta bere bikotea desateateko bizen ugarren, bere gelan, zer egiten zuten. Eta hor asmatu egin behar duzu. Eta zure burua kokatu behar duzu zure burua kokatu behar duzu New Yorken, zure burua kokatu behar duzu MoMan, ezakit. Eta hori, ariketa hori da, niri idaztetik gehien gustatzen zaidan ziur aski. MoMA ipatuta, New Spanish Painting and Sculpture izaneko erakusketa bat izan da abia puntua, baina asko dauka analisi politikoaz. Baita ere, bai, ze oso kontestu politiko, denak dira kontestu politiko importantea, baina hortan, hor gurutzatu ziren alde batetik garai horretan, 1960an, estatu batu horren interesa, beraien artea munduan zabaltzeko, ze ordura arte gutxi gora bera, Paris zen, munduko zentro artistikoa, eta hortik aurrera ja New York, hor dago liburu famatu bat hori aztertzena, New York hasi zen bihurtzen referente nagusia, eta hor atzen interes politiko jakina zeuden, eta MoMA pieza oso importante izan zen hori alde batetik, eta bestetik beste aldean, erregimen frankista erabiltzen ari zen garai horretako artista gazte gehienak vanguardisten lana, erregimena zuritzeko mundu zabalean, ez? Eta erakusketa hau frankistek bultzatu zuten helburu horrekin, eta hor erdian daude alde batetik Franco Jara komisario bezala, eta bestetik Txillia, Oteiza eta beste artista batzuk, ez? Horren kontestu politikoa ere oso esanguratsua dela esango nuke. Eta analisi politiko horren artean, maitasuna,
eta erotismoa. Bai. Nork esan bertzikun Txigida Oteiza eta erregimen frankistari buruzko liburu batean irakurlea bero jarri zitekenik. Bai, hori nik uste Franco Jarari zor zaio lan esan dudanarengatik, ez? Azkenean Franco Jararen historia da nagusia, eta egia da gari horretan Franco Jara maitemindua da, zoroki zegoela maitemindua Bizenguarren dantzariarekin, esan nuke bere bizitzako maitasun indartsuena izan zela, eta bere poema onenak esango nuke, eta ezagunenak garai hortakoa dira Bizenguarreni idatziak. Orduan, maitasun histori hori da erdigunean dagoena, eta egia esan, orain aipatzen duzula, nik uste neko kontrastea dela alde batetik hori, ez? Franco Jararen personalidade expansibo hori, sensual hori, eta beste aldean, Oteiza, Txigida, eta ditugun irudi, ez? Haundi, beren obra zoragarri, baina oso mota ezberdinetako obra austero horiekin, ez? Nik uste kontraste hori ere nabarmena dela, bai. Aipatu duzu, garai hori edo maitasun historia horrek eman ziola obrarik onena Franco Ojarari, zuk ere baduzu esperientzia idazketan eta literaturan, noizkoak dira Beñat Sarasolaren obra honenak? Hori beti pentsatzen du idazleak edo sortzaileak hau dela bere onena, ez? Horregatik idazten duzu, saiatzen zarelako aurrekoan geratu zaizuna edo hobetzeko izan duzuna idazten jarraitzeko. Behintzat nire kasuan ala da, zen nik lehen esan duen bezala, nire bizibidea ez dut idaztetik ateratzen. Beraz, ez banau motibatzen zerbait berria, zerbait hobea egitera, ez nuke idatziko, ez? Orduan hori irutzen zaidela, nik buruan dudana, eta nik oraintxe, izango nuke hau dela idatzi dudan gauza onenak, aurrekoa gutxietsi gabe. Naiz eta, konsiente naizen baita ere, uste hau ere langintza badela, eta hobetzen eta ikasten joaten zela neurri handi batean, eta esate baterako hizkuntzaren erabilerari dagokionez, eta duela 17 urte idazten publikatzen hasi nintzenetik, uste salto bat eman dudala alde horretatik, ez? Eta, pozik horregatik. Irakurri dut historia bitxi bat dela saiatu zarela Oteizaren pieza bat topatzen, erakusketa horretan parte hartutako Oteizaren pieza bat topatzen, baina ez dagoela arrastorik. Bai, egia da hori. Hori izan zen penetako bat, nire buruan duen gauzetako bat liburuan zen, erakusketa horren harira, Txillak pieza bat saldu zuen, erosi zuen San Antonioko bilduma zale batek, arte bilduma zale batek, eta horren ere helburuetako bat, New Yorkera joan nintzenean, estatuatera joan nintzenean, ea pieza hori lokalizatzen duen gaur egun non zegoen. Kontua da kaleitxu batera iritsi nintzela, eta ez nuela aurketu, eta tamalez hor aukera banuen fikzionatzeko, eta nizerrak izan asmatzeko, baina idutzi zitzen hor fikzioak ez lukela hain ondo funtzionatuko, eta beraz, bideo hori ez nuen jorratu. Baina gaur egun ez dakigu, eta oso pieza kaja bazia horietako bada, bere neko bukaerako lan ezagun horietako bat, baina berezitasun bada eta da aluminiozkoa dela. Ez da burdinezkoa, aluminiozkoa, argazkitan eta bada, eta oso pieza ederra da, baina gaur egun ez dakigu nun dagoen. Badakigu 60ko hamarkadan erosi zuela gizon dirudun batek, baina gizon hori 2000 urtean hil egin zela, eta orduan hortxe galtzen da pista. Hor fundazio badago gizon horren Tobin izeneko gizon horren gauzez arduratzen dena, eta haiekin kontaktatu nuen, eta esan ziaten bi aukera zeudela. Bat, 60an erosi eta nahiko azkar saldu izana pieza hori, eta arrastoa hor galdu izana, edo Tobin hau hil zenean, bere ondarearen alako desmadre moduko bat egon omen zen, eta pieza batzuk egian hor galdu zirela, eta horietako bat izan zitekela hau. Orduan, imaginatzen dut estatuatuetako rantxo galdu batean, kosoto batean pieza hor galduta, edo auskalo. Baina, hori tamalez ezin jakin orain. Bilaketan jarraituko duzu, edo hortxe itxiko duzu pieza honen bilaketaren atala? Galdera hona da, zera, alde batetik tentazioa daukat jarraitzeko honekin hain sartuta nago, eta badaude pieza, esanet, pasarte interesgarriak hemendik kanpo ere, adibidez Franco Jararen eriotza, Franco Jara 58an lehenago koinzitu, 57an lehenago koinzitu zuen Sao Paulon Oteizak jaso zuenean bere sari nagusia, eskulturako sari nagusia, han zegoen Ojara ere, ez dakit elkar harremanik izan zuten. Hor badira gertakariak nobelagarriak ere, baina bestetik ere iruditzen zait ez delako mini jendeak egi aspertzea. Orduan ez dakit. Oraintxe ari naiz, bai esan dezaket hori, Ojararen poesia itzultzen bukatzen, euskarazko poesia bere itzulpenak bukatzen, eta hori udaberrian argitaratuko da. Horren Ojara pixka gehiago ongo da, hortik aurre ikusiko dut. Badakit hau izaten dela
aita bati galdetzea bezala bere umeetan zein den gustokoena, baina nik oraindik ez ditut erosketak egin azokan eta munduko poesia gaierak bildumatik zer gomendatuko zenidak? Badakit zure seme alabatxoak direla, egontzarela proiektuaren arduran eta zaila izango dela erantzutea, baina zer erosi behar dut? Bueno, egingo dut irtera izango da esatea, nik duela urte batzu, duela iruzpala urte utzi nuen ja editori izateari, eta hortik aurrera Isabel Etxerriak eta Maialen aberasategi jarraitzen dute editore moduan, beraz, beraien ustakoren bat aukeratuko dut, eta nik zerraki, poeta handi baten kaiera hautatuko dut, esate bateko, Walt Whitmanen antologia, Josu Goikotxeak egin zuena, eta, nik uste oso pozik egon barko gineatekela euskaldun guztiok, euskeraz Walt Whitman irakurtzeko aukera izateagatik, eta hori aipatuko dut. Azkeneko galdera agurtu aurretik, zemuzko harrera izaten ari da liburua, bai azokan eta bai azokaren aurretik? Oso pozik nago, esan ze, alde batetik konsiente naiz liburu agian, bai gai aldetik eta bai forma aldetik ere, agian ez dela ohikoa, eta agian, hasiera batean, irakurle mota bat entzat, igual, ez dela oso erakargarria, eta horregatik pentsatzen nuen, nora itxiko zen, baina impresio daukat, interesa piztu duela, jende askonek aipatu dit, alde batetik edo estetik liburua, eta egia esan oso pozik nago alde horretatik, eta hemen azokan ere aukera izan dut irakurleen batekin komentatzeko, eta oso pozik nago egia esan. Gozatu azokaz, azken orduetaz, eta besarka bat? Eskerrik asko zuei, eta nahi duzuen arte, eta ondo segi. Ondo eske bainat. Enuke euskal sortzailerik haserretzea, baina hainbeste Durangoko azokako playlist gora eta playlist bera John Coltrane pixka bat eskertzen ari, naiz minutu hauetan. Tira, horrek ez du esan nahi, hemen Durangoko azokan jazz giroetan murgiltzeko aukerarik ez duzuenik. Esaterako Mikel Urretagoienaren denbora diskoan jazz koloreak eta holako giro instrumentalak topa ditzakezue. Bera, horrentxe, pixkat, esango nuke jazz umezur txamar gaudela. Durangoko azokaren playlist horretan, eta hemen dauden nobedaden artean, ez du dala buruan presente egilaz proiekturik. Izango da, entzuleok, ziurrenik azetaritza lanak ondo egin gabeko... 989 nobedade Durangoko azokan ezin ditugu denak eduki kontrolatuta. Baina gomendio bat behar baduzu, jazz giroan adibidez, eta instrumental eta giro edar horretan, Mikel Urretagoienaren denbora, bada horietako bat.
Goizeko 11 ordu batak barkatu eta 22 minutu, ordutegi berezian gara, normalean ordu honetarako guk kroketa jaten izaten gara Goiuri, baina Durangoko azokaren ordutegira egokituta eta asteburuari egokituta, ordu biak bitarte hemen urrengo protagonista aurkeztuko dizuegu ze gertatzen da Goiuri. Ikusi duzu Antxon Telleriak ze txapel hori jantzi duen Durangoko azokan ez galtzeko. Hemen goitik ikusten dela, erraz identifikatzen dugula Antxon Telleria bere gorro hori horrekin. Zer ikusten? Ez dut ikusten jo, Eba. Ikusteko mokoa da. Ibai Zabalen bandera txoen tapatzen dira. Ordu batak eta 22 minutu bagoaz aurrera gure urrengo gonbidatua eta txontako laguna agortzera. Hoy es 9 de febrero, cae la noche en Madrid. El insomnio me ha robado el sueño. Badira kantu batzuk, zai egote horretan, non entzuten dituzun gogoratu egiten duzula. Oraintxe konturatu naiz, 9 de febrero non entzun nuen eta norekin entzun nuen gogoratzen dudala. Eta aukeratu dut kantu hau badelako nolabait de Amari de Sandar lan honen abia puntua. Durangoko azokan badira oso nobedade direnak eta beste batzuk badira nobedade 2024koak direlako, baina dagoeneko denbora eman dio sortzaileari kantu eta disko horrek egin beharreko terapia, digestio eta barneratzeak egiteko. Egun hauetan Idoia Surmendi ibili da, gure estandaren ondoan bizilagun izan gara eta plazerretik bizi izan dugu hori, eta niri eman dit tartezka bintzat Idoiaren zaleen joerak ikusteko. Eta bada momentu bat oso berezia etorri zitzaion Andra bat uste dut batzu izan zela. Idoia egunon, eguerdion. Eta aizu baino zoragarria zara, pilo gauzat zaite egiten duzuna, horrelako asko egon dira. Uste dut bihotza beteta joango zarela etxera. Baina Andreak esan, baina zer da oso tristea, eski ninago ja, eta Idoiak esan, hombre, bai, osea, bada, zer esango dizut, Idoia Surmendi naiz, baina niretzat ez da tristea gaizki, da triste goxoa, da terapeutikoa, da azken kantarekin, zera kalmarekin, niretzat gorputzaldiola, eta antxi bilizen Andrea bueltaka, eta, bueno, erosi zuen diskoa ez da Idoia. Bai. Horrelako momentu asko biziko zenituen. Bai. Baina, uste dut, lehenengo hausnarketa egin aurretik, egin behar dizu dela, galdera bat ja aztu egin martzitzaidana. Segituan galdetuko izut diskoaren terapia jarrera horretatik. Baina, egunero hemen gonbidatu egiten dizkegun bi galdera inposatu ditugu Jurik, eta nik egin behar dizkizu. Bestela gero lepotik heltzen hau. Zein da, Durangoko azokati daukazun lehen oroitzapena, Idoia? Urtero etorten nintzen, eta etorten naz, beti aukidu data honek oso gordeta, hasieran txikitan familiakin etorten nintzen, gero kuadriakoekin hartzen gendarok egun bat, eta autobusin etorten gitzen egun pasa. Eta lehenengo oroitzapena, ez dakit, baina bai akorretanaz, 14-15 urtekin aukinela hemen ahotsenean kantetako, joteko aukerie, Asiak deitzen zen, uste dut, Euskal Herriko Trikitisa elkarteko elkartiek itzen zauen disko baten grabetako aukeria aukinen, eta hemen jonen orduen hori dauketolan oroitzapen garbi bezala. Gero esaten duen jendeak jo, baina Idoia, baina, supergaztea da, eta petxatez, supergaztea da, baina bida, 14 urtekin ja bentzeon, hautsenean jotzen. Benito gazte zela, Idoia hautsenean jotzen ari zen ez da. Tierra que sana y salva, tierra que abraza mi alma, que ama... Bada beste galdera bat egin beharrekoa Idoia eta zer da, eta galdera da zer den bai ala bai Durangoko azoka honetatik eraman nahi duzuna. Fisikoaz ari gara, zer erosi nahi duzun, zer disko libururekin joango zaren? Ondiko ez dute nazibili azokatik, ez dute nire urteroko bueltatxue, eta ez daukete zerrolan oso garbi, gurote deskubriru apur bat saltze hau, eta gorka horbizun disko erungot, seguro, baina ez dakit, apur bat sorpresa, ia ze topetan duten. Diskoa bai, baina viniloaz zagortu da,
Bai? Gorka Urbizuren biniloa agortu da. Bueno, nik diskueko txien jarteko. Barkatu, baina entzuleak ez dakit entzun duen gure Ja. mikrofonetatik. Trumon. Ikaragarrizko Bai. trumoia dagoela Bai. hemen Durangon. Zuritzen ari dira Euskal mendiak. Eta, bueno, gu hemen goxogan marxabiltza. Eta goxotasun horretan, Idoiaren lan hau aztertzen murgiluko gara. Vuelvo a esta canción para volver a pasar por el corazón. Idoia azkenekoz bigarren kafean izan zintugunean bi opari egin zinizkigun. Bata da ziurrenik bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetatik gehien maite dugun kantuetako bat, eta dela gure piano zaharrean, gure off-berrean egin zenuen hitzetan kantuaren bertsio hori. Eta beste oparia izan zen iriki zinela horrela kanalean, osasun mentalaz eta bizitzen ari zinen momentuaz eta hitz egiteko. Atzo Andre honi esaten zenion zurezat disko hau terapeutikoa zela, eta terapia gainera denbora esan dut, ez da duela 2 aste ateratako disko bat. Nola ari zara bizitzen diskoaren kaleratu osteko esperientzia, nolako izan da 2024 ikuspegi musikal emozional horretan? Jo, izen da urte oso politxe, ez dakit, gordeko itxut oroitzapen mordo bat, urte hontako momentu ezberdinek, betirako, ze benetan izen da kristona diskuen harrera, baina batez be, bilurra apur bateaz hasi nintzen, ze denpora desente egon nintzen holtzetatik apur bat kanpo, eta disko hau oso berezi zedan niretako, nire lan pertsonal terapeutiko islatzen dau diskuek, eta errespetu apur bat emut ezten hau kaleratziek eta jendia partekatziek, baina izen da, ez dakit oso harrera goxue, eta oso babestu esentirunaz. Nabil asko disfrutetan, jendia egotiaz, eta apur bat zuzenekuetan sortzen dan energia horreaz. Eta Durangoko azoka kasu izan da, ez? Horren, konfirmazio uzut jende askorekin hitz egiteko, eta jende askoren zure diskoak sortu duen hori ezagutzeko aukera izan duzula. Askorentzat zuk egindako terapia hori ere terapia izan dela. Bai, hori ederra da. Azkenien ikustie kantu honek oso pertsonalak diela, baina gero pertsona bakoitzak eruten dauela kantu bakoitza bere terrenora eta bere zanai propiue sortu kantu bakoitzai, hori niretako, sortzaile bezala da aukialdoten gauzarik politzena. Bajo el aguacero de Colombia. Kolombiako koloretara garamatza kantu honek, un último baile bajo el aguacero, gitarra hartuta ere behin baino gehiagotan jotzen ikusi zaitugu, txoko ezberdinetan. Hora aipatzen duzu, sanatzen duen eta salbatzen duen lurra, tierrak esaneik esalba, izan da, Kolombiako bidaia hori pixke bat azken, aipatzen ari zaren ez, terapia prozesu horren zati bat edo bintzat, erabaki duzu eskaintzea kantu bat zatitxo horri, terapiaren zatitxo horri. Bai, guztiz, bidai hori izen zen, nire loratzien punturik altuena, argixe bezala, handik itzuli nintzen, nahiko flojo joen nintzen, hilebete egon nintzenan 4 lagunekin batera, eta handik buelta nintzen guztiz indar berritut, eta beste perspektiba batekin, bizitzan beste perspektiba batekin, eta guztiz aldatute. Esquinas para no encontrar monstruos a la vuelta. He redondeado esquinas y me han atacado. Kuriosoa da, bidaiek, bizipenek, lagunek eta poemek, liburuek ere ematen dutela, kasu honetan Elbira Sastreren poematik abiatuta egindako kantunek, nolabait, prozesu horren guztiaren heldulekuetako bat izateko aukera, ez? Aipatu dugu Kolombia, aipatu genitzake gauza asko, lagun asko, hor egon direnek, baina poesiaren onbait egon da, eta badago. Bai, guztiz, Elbira Sastren poesia aukindot oso presente, baina orokorrien poesia. Usteote, badala modu bat ulertzeko gurosune ulertuzuk poesia, eta asko lagundu este prozesu hontan, zenik poema bat irakurtenen eta batien hor topetanen nik biernena jaso. Zure estandera horbiltzen denak, hausnarketa hauekin nolabait
lerrokatzen den lana topatuko du, de Amari de Sandar, guk hemen daukagu dedikatoria berezi eta guzti eskertzen dio Idoiari. Baina jendeare ari da, dedikatoria horiek eskatzen, iritsiko da, gaur azken eguna da, viniloa dago, CD-a dago, jertxea dago, kamiseta daude, denetarik topatuko dut ez dure estandean, ez da egin, nolako izaten ari da gaur azken eguna, aritu gara lehen ere Steve Marquez eta Janire Arantzaberekin, goizean espero zela oso eskas, eta azkenean egunari dela funtzionatzen pixka bat. Ba, ni oindala gutxi sartu naz estanera, aukidote Durangoko azokako podcasteko grabaketa. Pinatxara solarekin tartean, hemen txizan dugu baina. Baina jendetxu edabilela esango neuk. Hemendik goitzi gainera egonaz begiratzen apur bat, eta jendi dabil, egualdi txarra dago, baina jendi hurbildu da. Eta gizezan indartxu etorri naz gaur, ondo amaitzeko, eta gustora, bai. Ba, Idoia Surmendi, zizugu denbora gehiago kenduko, estandori atenditu egin behar da, jendearekin egon egin behar da, hortara zatozte Durangora, eskertzen dizkizugu minututxo hauek, eta agurte horretik Goiuri amuare botako dugu. Elkarrezketa akustiko horretara gonbidapen egin marko diogu. Jo, atzo pentsaunen gainera, ostras, aspaldi. Ez dakik oraingoan pianoan edo gitarran izango den, berak aukeratuko du, baina botako dizu WhatsAppez data proposamenik eta lotuko dugu. Jarriko dugu dena txukun, kon zinta Santander. Zuraita gure idolo bihurtu da. Bueno, besteri gabe, kontatu zigulako... Kontatu genuen irratean. Esan nahiaren jatorria eta grazia asko egiten digu. Idoia Surmendi, mila esker eta gero arte. Zuei, eskerrik asko. He sangrado, pero todas mis espinas se han convertido en rosa y ahora mi vida huele a flor. Todas mis espinas se han convertido en rosa y ahora mi vida huele a flor. Todas mis espinas se han convertido en rosa y ahora mi vida huele a flor. Mi vida huele a flor. Mi vida huele a flor, Elvira Sastreren poematik abiatuta inspirazio egindako kantua Idoia Surmendi agurtu dugu, eta laizter lagun gehiago izango ditugu gurean, protagonista gehiago. Hementxe Durangoko azokan, baina bien bitartean, oraintxe zuzenean ari dena Julen, proiektu zinez interesgarria, eta momentu batean, salto egingo dugu, teknologiak ahalbidetzen digu hau, kuartzen kontzertura. Bai. Zuzenean, ahotsenean gertatzen ari da hoxe, kuartzen kontzertua gaur oraindik. Julen, zuzenean musika bizitzeko aukera gehiago geratuko dira, ez hainbeste, baina batzuk esango nuke baietz, eta errepaso egingo diegu, kuartzen atzetik Xabier Badiola izango dugu, Tuka, atzo gurean izan genituen, Keia, segituan izango dugu Ane Arruti gurekin, Ander Erzila eta Miriam Lujua. Oraindik ere badago, beste 5 kontzertu geratzen dira, hemen ari gara ja pena ere ematen digu, ez amaitzera doala, eta horrelako gauzak esaten, baina oraindik ere badago zer gozatua, eta kanpoan dagoen giroarekin, hortxe Plateruenera sartu eta kontzertuak ikustea, izan liteke gaur arratsalderako plan aparta. Esango nuke, gainera gauzat esango dizu Julen, atzo arropa goiz bildu genuen, eta nik gaur sentitzen dut, beste urte batzutan azken egunean izaten ez dugun energia du indar bat, izaten da azken egunera iritsi, eta zera, ezinean, hau jaso egin, etxera iritsi behar, eta gaur berriz beste freskotasun batekin. Ikasten ari gara inigo. Ikasten edo zartzen, ez dakit zer dena, baina... Ikasten ari gara esan da askoz politikoa geratzen da, zartzen ari gara. Ibili garela, baina... Ez dakit, eskarmentua, hori eskarmentua da inigo. Izango da, izu gure horrengo gonbidatu ere zaidokagu, eta bigarren kafearen elkarrezketa akustikoak aipatzen aritu gara duela gutxi, han izan genuen, han ezagutu genuen aurrez aurre, eta plazerra izan da hemen, berriroarekin topo egitea, Ikilan berta aurkeztuko dugu, segituen.
hau jasan genuenaren doinua. Ahazteak ez dikek desegin zalantza. Ez dakit zergatik Julen gaur badaraman egun osoa momentuekin konektatzen, ez? Esti Marquez esan diot, diskoak udaberri udara transizio horretara neramala, eta aldiz ezpata kantu honek eta inbasioak diskonek gaur etxera iritsi, eta Durangoko azoka guztian olabait lurrera jetxi behar den horretan, etxean jarri, eta igande uritxu batean gozo entzun daiteken diskoa da. Bai, soinu banda ederra da horrelako une baterako, zezuk esaten duzuna, gaur arratsaldean hemen lana izango du, guztia jaso beharko da, etxera joango gara, trasteak bere lekuan utziko ditugu, eta lakoren baten etorriko zego guri ere, hemen azken 4-5 egun hauetan bizi izan dugunaren nolabaiteko bajoi edo hori, eta horrelako unetarako eta gaur kanpoan dagoen giroarekin, etxean lasai jarriko goxo, eta horrelako musikarekin, horrelako asteburu bat errematatzea, gauza aukera derra izan liteke egia esan. Gaur gu baino beranduago etxera iritsiko denik ere bada, Euskal Herriaren nahiko erdigune da Durango, baina batzuk Durangotik gertuago bizi gara besteak baino, baina ze gauza derra hemen denek egiten dugula topo. Eki Lanbert, ongietorri berriro ere bigarren kafera. Mil esker. Zer modu zara? Untsa, nekatua egia egan, laugarren eguna nire standarekin bakarrik, beraz. Eta atzoa, atera niz pixka bat egia egan. Parranda. Itzuli bat, behartzen egin alere. Behartzen egin, noski bai. Bai. Eta, nekatuta, bena kontenta. Aizu, guk bi galdera egiten ditugu elkarrez eta guztiak hasi aurretik, naiz eta niri batzutan ahaztu egiten zaizkidan. Baina lehenengoa, zein da Durangoko azokatik duzun lehen oroitzapena? Ez dakit iraganean hemen egondakoa zikien eta oroitzapenik baduzun buruan. Ez dakit noiz egin naizen lehen aldikotz hori da gauza. Eta lehen oroitzapena... Ez dakit zinez. Horretzen ez deia standard txikirik. Horretzen ez zeda berogailurik garaian eta zangoak hotz nituen oinakotzak. Hortaz horretzen ez. Eta iruditzen zait ez manez trompatzen, bena iruditzen zait jaztik jarri dutela berogailua, ez? Jaztik, izan daiteke? Ez dakit, jaz ez nahi zoztu, aurten ere ez, baina baziren urte batzu nun hotza sartzen zen. Hori dut horretzapen gisa. Pandemia garaian gainera egin zutela ateak ordu erdiz irikita egon bartzuten. Hori zen. Aireztatzeko. Eta orduan hotza sartzen zen eta gero uste dut jarri zutela berogailua urrengo urtean ze jendeak oso gaizki pasa zuen. Eta uste du nire lehena hori zela, COVID garaiekoa, lehentariko bat. Hori zen bai. Eta nola ere uste dut Durangoko azoka hotz edo bero gogoratzen dugun galdetuko baligute orokorrean Durangoko azoka hotzetik bizi izaten dela. Eta logikoa da, abendua da, Euskal Herrian gaude, eta zorionez, oraindik ere mendiak zuritzen dira, eta zuritzen dabiltza, egunotan elur usaina du Durangoko azokak. Eki, ez dana zuretzat bakarrik Durangoko azoka honetan, lan honen apostu sendoa, zer moduzkoa izaten ari da sentsazioa, ze gizalarru eramango duzu etxera Durangoko azoka bukatuta edo? Ez dakit nire kasuan baitez bada estrategia ona denik, hola nire standaren nukaiten nire izinan. Jendeak ikusten du eta, bena irutzen zait topatu dudan jendea ere standak abere topatzen alnuela. Azkenean eta beste batzuekin partekatuz. Bena nire esperientzia hori egin, eta egia egan nahiko potoloa da, eta jendea, pasten da. Egia egan, azoka txikiago batzuetan, beste esperientzia batukan izan dut gehiago saldu, eta baina potoloak ere ondoan, eta, ez da erraz alde horretaik, konteniz eginik, nire izenan ikusteko, berdin hori egiten dut, berdin horrengo diskaren zetere ala eginen dut, eta beti egiten dut promozio zerbait, hola, ikusiko. Jantzilunetan uhinak dabiltza gesaltze zumaite. Eskaintzen du Durangoko azokak
ez beti, jendetzarekin akaso zailago izaten da, uste dut horren inguruan gainera aritu ginela, Palentinoko solasaldi horietan, elkarrizketa horietan, baina ez dakit aukera izan duzun hori erabat ez ezagun norbaitentzat izan, hurbildu bera eta izu, barkatu zer egiten duzu, eta nolabait zerotik azaltzeko, nor zaren, zein den zure lana, horrelako konversazioak gertatu dira zoka honetan? Standarekin ez. Ez da lakorik gertu. Edo bai, zenbait hurbildu dira, entzun dute, eta gero mezu bat jaso dut Instagrametik edo hola. Beraz, alere, batzuek deskubritu duten. Deskubritu duten ere musika, pixka bat. Baina holako zine standan elkarrizketarik, gero jendea ulertzen dut. Hor da, ibiltzen eta... En fait, energia hainitz hartzen du. Hola, hemen mugitzeak, hainbat bada solizitazio. Uste dut ere badela holako distentzia bat, egan dut, balida 10 stand, jendea berdin geldituko zen hitz egiteko eta itirutzen zait badela batez ere lehen bi egunetan ostegun eta ostiral bazen, bena sekulako jendea, ez dakit, pasadien urteetan, ez zait iruditzen bazela hainbeste jende eta hor zen zinez, autopista. Bai. Haizeak harrikabururekin batera inbasioak dekin aritu zinen atzoa, hotxenean musikan, plateroenean, guztu zenean ginen tarte horretan. Zemuzko izan da, horrek ere ematen du askotan ez, jenderekin konektatzeko espazio bat, eta zoritxarrez, badirudi gai hauek ez ditugu latera nahi, baina hegoaldean iparraldea ezagutzeko behar hori askotan badago eta horrelako plazek ematen dute akaso ez, zubilan pixkat egiteko, aipatu dulen kuartz, atzo maskakekoak hemen izan genituen, bada presentzia bat ere, iparraldeko hiru lurraldetatik etorritako musikariena, eta uste dut hor ere, ari garela ez, nolabait musikatik behintzat zubi horiek edo sortzen edo. Bai, hori segur, hori bai, bada... Bai, ni izigarri konten nintzen atzoko kontzertuaz, eta bai, izan dut jende bat, bai, igualdekoa eta hor deskurritu dena, iparraldeko kantari bat, eta hori da, segur da, posibilitate bat, zubi bat, bai, ni bizik konten nintzen kontzertuaz. Lan atera zenuenetik, ala ere, egoalden aritu zara, jotzen, eta uste dut, behintzat hor, pozik egoteko edo espazio bat badagoela, ez? Ari zaretela zuek ere hemen, eta gu ere han, naiz eta berriro diodan, ez? Dikotomia hori ez dugun erabili nahi izan, bai, guztiak bat gara, baina zoritxarrez, egon badago, bidasoa, egon badago muga bat, eta sentitzen dugu oraindik hori, ez? Eta, uste dut, aritu zarela. Bai, gero ongi dena hor ahotsenean da, beste artistak ere urbiltzen direla zen, eta beste kontzertuetan ari gira artistak guztiak beti eskerreskuin gure kontzertuekin, eta hor pixkat denak bilduak gira eta alditugu ikusi ere besten proposamenak. Adibidez, gero gogoa dut Xabier Badiolaren kontzertua ikusteko, aspaldian ikusi nahi dut, eta hor naiz, gertu da, bera ere hor da, eta hala, egesa da. Gure elkarrizketa akustikoetan ere izan zen, Xabier Badiola, eta guk ere bai, bertara hurbiltzeko asmoa badugu. Oraindik geratzen zaizkio entzuleok 15 minutu gaurko saioari, eguerdiko ordubiak izateko, edo arratsaldeko ordubiak izateko 15 minutu falta diren honetan, gu bagoaz azken txanpan murgiltzera, Durangoko azokari 4 ordu falta zaizkio, 4 ordu horietan, elurra egingo du Euskal Herrian, diskoak eta liburuak salduko dira Durangoko azokan, eta gu hemen txibiliko gara, gu ere azken erosketak egiten eta azken lagunak agurtzen. Eki Lanbeak plazer bat berriz ere, eta esan dakoa ikusiko dugu elkar ahotsenean, estandean, edo hemen inguruan, zain du? Ikusarte. Egunak moteltzen doazela, agotzen trenpuak, zerratzen pasabidea. Ez da han bakarrik, nazio bat baztertzen. Berinezko estalki batean, azten den lore simeldua. Ez da han bakarrik, ez da han bakarrik.
Hementxe Irulegiko musikari entzuten ari gara, Eki Lambert, ez da han bakarrik, eta tira, disko benetan interesgarria, proposamen ezberdina, landua, eta esan da bezala, oso bisuala ere gertatzen dena, iradokitzen du mila egoera, deskubritu berreko musikaria da Eki Lambert, eta egia esan atzo ere ahotsenean norbaitek bera entzuteko aukera izango zuen, eta tira, gozatzeko ere bai, eta gaur ahotsenean esan bezala kuartzekoak ari dira oraintxe, baina aurretik Xabier Badiola, Tuka, Ander Erzi eta Mirian Lujua, eta hortartean arratsaldeko 5:10 gutxiagotatik 5:20etara, Keia eta Zamalanak izenburuaren inguruan eta diskoak duen zama musikalaz ere hitz egiteko, gure hurrengo gonbidatua gurekin. Ez dira aste asko edo aste gutxi dira hobe esan da Keia taldeak bere aurrerapen kantua helarazi zuela, bideo zoragarri eta guzti, eta han bazen apostu estetiko bat, sendoa. Nolabait, orain arte ikusitakoarekin haustura suposatzen zuena, estilo aldetik ere aurrikusten zuen kantu horrek zerbait, baina diskoa iritsi eta diskoak baieztatu du, agian kanturik goztuenean gara, bakarriken, baina zama badu disko honek eta horren inguruan aritzeko, aipatu bezala, Zamalanak diskoaren inguruan aritzeko, bere liderra daukagu gurekin, Ane Arruti. Arratsaldeon, eguerdion eta ongi etorri bai. Bai, eguerdion. Bazkaldu alduzu? Ez. Orduan eguerdion, bai, egunon edo eguerdion egin murgildu beharko dugu. Ondo altzara? Bai, ondo. Egia esan hona iritsita behin ja, ondo. Ze iristia ez da oso horreixa izan, errepideak eta daude ja, urez gainezka eta ez da lan erreixa izan. Lehen eguna duzu Durango azokan horten? Ez, ostiralian izan nintzen, bai, eta egia esan, bain alde harreko dago azoka, bisitatu nahi du nantzat, ze, ostiralian izan zian, ni sekula ikusi gabe nitun kolak, eta... Uste dut inork sekula ikusi ezken ditu. Bai, izugarria. Alde zarreainoko kolak, eta zan, zer da, hau zein nahi da sinatzen, baina ez sartzeko zan, bai. Bai, eromena, eta horren inguruko hausnarketa ere egin beharko dela aipatu duren, saio hasieran, ze atzo konversazio musikari eta sortzaien arteko konversazio horietan ere bazegoen ez, azoka txiki geratu ote da, hau etorkizunean nola kudeatu, atzokoa ez da posible, ostiraleko barkatu, atzo ere egontzen, baina ostiralean bereziki. Tira, joango gara ikusten nola gertatzen den, baina gaur alde ederreko dago, eta gaur gozatzeko moduan dago azoka, beraz, entzuleok, esan da bezala oraindik, azken erosketak egiteko bidea egin dezakezue. Baina Arrutiren disko honetan, Keiaren disko honetan murgildu horretik, bi galdera bai ala bai egin beharrekoak, zein den, Ane? Durango azokatik duzun lehen oroitzapena? Nik uste lanea etorri nintzala lehenengo aldiz, leheno gara egunkarian egiten nun lana, eta lanea etorri nintzen, ze egun hauek koinziditzeue Orioko jaiakin. Badakigu, bai, Iker Gurrutxagak egin ditue joan etorriak, eta intza unanueren bisitare espero genuen, baina kateatu da, bai. Bai, nik familia Oriotarra dakat, eta orduan guretzat San Nikolasak dira, Durangoko azoka gure artean berandu sartu da, bai. Eta bigarren galdera, beraz egin beharrekoa, zer da Durangoko azoka honetatik bai ala bai eramango duzuna?
Niretzako Durangoko azoka da topaleku bat, urtean zehar ikusten ez dituten jende pila batekin topo itet hemen, eta nik hori eramatet, eta hortarako irrikan etortzen naiz egia zen, eta ostiralian ere, gu topatu ginenan, pare bat aldiz, kalian, beste jende pila bat ikustezu. Egia da, galdetu dizut lehen eguna okezena, zurekin egon nintzen ostiralean. Baina, normala iritu zait, Inigo, ez zait herritzen hemen 4 egun pasata gero, ja. Gainera, sentsazio ez duzu hilabete bat pasa dela? Ni ja atzo udaletxean egon nintzen, erroldatu nintzen hemen, Durangon, zuen izenak ere eman nituen. Oantxe iritsiko zaigu ona residenteseko txartela aparkatzeko, eta igual horregatik bakarrik merezi du, Hori esetera ninduan, aparkatzeagatik bakarrik. Aizu dane, erantzuna ondo egin didazu, alde emozionala oso garrantzitsua da, baina gure galdera, eta nik ez dut nahikoa garbi egiten, ze gehiagotan gertatu zaigu materialagoa da. Alegia, zein disko, zein liburu, bai ala bai erosiko duzu Durango kazokan. Ze zerbait erosiko duzu, emakumea? Australian aprobetxatu nun konpratxo horiek iteko, egon nintzen ordu bete, ze beste lan kontu batzutan ibile nintzen, baina gero ordu bete egon nintzen musika zuzenean estanean, gure diskoa daun estanean, eta bai beti aprobetxatzen dela hortik zerbait eramateko, ze beti dago aukera, aurten ere 76 disko daude, eta hartu nun Bide Lapurraken diskoa, gaur oso gustuago salduet behaiekin, eta gero hartu nun baita ere Madame Birrotxen diskoa baita ere, eta Aiertena hartu nun. Eta pixkat banatu nituen konprak bikotiakin, beak bai hartu zitula Izaki Gardenak, eta gero pare bat, naizela goatzen. Eta liburua baita ere erosi dut Uxue Alberdiren Hetero. Egia da, nila iatzen naizela igual abendura konpra asko urtean zer egin eta, bueno, hemen gehiago da, zehose eramateagatik, bai. Nik egin behar dut buelta, Bai, nik ere bai, oraindik gauza asko dauzkat ikusteko ere, ze badaude estandak oraindik begiratu ez ditudanak ere. Baina paradojikoa da, aipatu du Ana Errotik Bide Lapurrak eta gure hurrengo gonbidatu izango da elkarrizketa akustikoetan, abenduaren 18an, eta aipatu du Aierte urtarrilaren 8an urteko lehena izango dugu, beraz, oso bigarren kafea giroan egin ditu erosketak, bai. Aizuane, aipatzen nuen, ez dakite, Zamalanak izeneko lan honi, zama hori ere antzematen zaiola. Ezin esan daiteke gitarra elektrikoak falte izan dituen ikeiak iraganean, baina kaso iniz baino gitarra lodiagoak, zamatxuagoak, rockerako apostu sendoagoa dago disko honetan? Nik esango nuke biziagoak igual, aurrekoakin konparatuta, eta bai, presentzia badutela, lehenokoa aurreko diskoa iruditzen zait ilunagoa zala, eta oain egia guri gorputzak eta eskatuta, eskatzen zigula erritmo askarxeagotara jutia, eta bai, gitarrak hor daude, gitarra dauden enean, bai, hor daude presente beti bai. Gaur kontzertua zuzenekoa, ahotsenean izango duzuena, eta bertan, disko defenditu beharra. Izaten dira diskoak defenditzen zaiak, izaten dira diskoak zuzenekoan fidelak direnak. Zamalanak bigarren horietakoa dela esango nuke. Gaur zuzenean jendeak entzungo duena, diskoan dagoen elementuetatik gertu dagoela. Bai, egia da, disko hau aurrekoa baino igual produzituagoa edo daola, efektu aldetik eta, baino bai zuzenekora ere hori eramate deula, bai ahots efektua, bai gitarra efektuak, samplerrak eta baita ere sartzen ditugu, orduan hor bai izan da guretzat aldaketa handia, baina bai zuzenekoa diskoan entzuten dana eramaten saiatzea. Ordu erdiko kontzertua, diskoa osorik egingo duzue, aurreko diskoko kantak ere izango dira? Diskoa osorik ez zaigu kabitzen, eta joko ditugu dana berriak, baina bat edo bi utzi berritugun kanpuan, hortxe 25 minututan sartzeko, estu. 8 kantu, Zamalanak lan honetan, entzun dugu bakarrik, entzun dugu ezin kabituren zatitxo bat, kartolak begietan kantu entzungo du segundu batzutan, eta azken txampan murgilduko gara,
hortxe nabari da, aipatzen ari ginen gitarroien pixua, tempoen arintasun puntu hori, ahotsetan efektuak aipatu dituzu, baina ala eta guztiz ere oso keia da, oso arruti ere badago, garapen bat, baina era berean oso zuek ere bazarete, zan uste dut nortasun horrekin hausteko intentziorik ere ez dela egon. Ez, azkenean, esan dizuten bezala nik uste diskoak bai islatzeula bakoitzak bizi duen momentua eta bakoitzak barruan dakan hori, eta aurrekoa igual, esan bezala bai ilunetik edo bazi joan, kontzertuetan eta bai konturatu ginela gogoa genekala, hobeto pasatzeko, pixkat geixio moitzeko, eta hortik etorri dira baita ere kantu hauek, ez? Eta orduan, haustura ez nuke esango haustura da, nik garapen bat edo... Azken 2 minutuak Durangoko azokan entzuleok, akaso itxaso leon lankidari minuturen balaportuko digu boletin horretan behar bezala agurtzeko, baina tira, ane, ez dakit gaur oraindik estandean egoteko aukerarik izango duzuen, edo ja diskoak erosteko aukera bai, baina zuekin egoteko aukerarik ez ote dagoen, nola zaudete? Seirak arte dago azoka, diskoak erosteko aukera badago. Gu iruretan egon berdugu hau txenean, bain pintxon bat ojan eta hemen inguruan ibiliko gea, eta euteko guadunak etortzia lasai, bestela gure kontaktua ere toki guztitan jarrita dakau, deitzia lasai eta gu oso guztua jungo gea. Gaur 4:50 bostak 10 gutxiagotan Keiaren zamalanak, Ane Arruti eta Keia Tarrakantxi izango dira, beraz entzuleok plazer baduzue, hurbildu, bueltaska egitea ere gauza ederra izaten da, eta sortzaileekin egoteko aukera ere kontzertu oste horiek ahotsenean zoragarriak dira. Kontzertua bukatu eta hor egoteko aukera egoten da eta. Ane Arruti, mila esker eta kakapila gaurko kontzertu horretan. Eskerrik asko zuei. Eguneroko programatua, isolamendu deskoordinatua. Eta guri agur esateko ordua ere iristen ari zaigu, baina nik agurta horretik eta esan da bezala oraindik 12 minuturen balaportuko dugu. Julen Goikoetxebarria, zer da bai ala bai Durango gazokatik eramango duzuna? Ez dakit, oraindik ere. Ze gogor arratsaldea. Ez dugu tarterik izan, buelta bat emateko, eta gaur arratsaldean hartzen dugun tartetxo hori, eta guztatxo txiki bat eramaten dugun. Ikusteko aukera ez, baino zenbat sortzailearen lanak irakurri, entzun, aztertu, ideia gehiagi dauzkanik buruan, aurrekontua baino ideia gehiago, Oiuri. Bai, ziurrenik horixe izango da, nik bueltatxat egin behar dut oraindik, eta uste dut erosiko ditu dela niretzako hainbat gauza, baina oparitarako baita ere, Lagun ezkutua dator, eta oraindik ez dut erosi, eta egun gutxi falta zaizkite. Entzuleok, plazer bat izan da, maratoi txiki hau, udalekuetako giro zoragarri hau, Euskal Herria bada, Durangotik haratago, Euskal Sorkuntza bada Durangotik haratago, baina Euskal Sorkuntza eta Euskal Herria ere bada, zerbait Durangoko azoka honetan. 4 egunetan bizi gara, burbuila batean, bizi gara goxo, bizi gara lagunen artean, sortzaileen artean, bada, implizitoki herri bat hemen dagoena, eta egia esan gaur etxerako bidean denak umezurtz edo utxune txiki batekin oheratuko garela esango nuke. Eta garbitzoko arba mordo batekin. Ondo dago Julen poesiari pragmatismo pixka jartzea. Plazerra izan da entzuleok, bihar hemen izango gara naiz irratian, baina Tolosan dagoeneko gure laborategian, eta goizeko 10:05 Durango asko izango dugu bihar izpide, nostalgia pilo bat, beraz lasai, Durangoko ajea, gure saioan behintzat bizitzeko aukera izango duzuela. Julen Goikoetxebarria oso plazar bat izan da. Berdin. Ez tirarte. Ez tirarte, hori da. Goiuri Ezeizarandia, plazar bat izan da. Eta bihar arte. Bihar arte. Eta entzuleok, esandakoa, bagoa zela, gure trase guzia jaso, etxerako bidea hartu behar da gaur arratsaldean, tartean estandean egon, gauzak erosi, opariak, denetarik, plazar bat duzue hurbildu eta arratsaldean ere hemengu agurtzeko aukera izango duzue. Bigarren kafea amaitzen da hemen, Durangoko azokatik, 2024ko edizio hau, bigarren kafeak aurrera darrai, betiko giroan eta kafeina dosiekin. Zaindu muixuak eta besarkadak, aio, aio, aio! Keep calm and bigarren kafea.